Fadiez Duzabiaga, labeko idazkari nagusioia, eta Txelui Moreno, labeko kidea eraman izanak eraso hau laben kontrako eraso ere bilakatzen du. Estatuaren bere represioan une oro jauziak emateko prest dagoenaren erakusle. Euskal Herriaren aitortza eta horregatik diogu, aurreko naso errepresioak bide hori zapuztea duela helburu. Hain zuzen ere, bide horretan ezker abertzaleak egin ditzakeen eta egingo dituen eskaintza politikoak indargabetzea izan duelako helburu. Euskal Herria bere buruaren jabe izan nahi du, eta horren beldurra estatua. Langileok alternatiba estrategiko bat behar dugu enpresarien eta kapital interesen borroi hutsak bihurtzen gaituen gaurko eredu ekonomiko eta sozialaren aurrean. Alternatiba hori guk geu sortu eta eraiki behar dugu, eta horretarako ezinbestez gure etorkizunari buruzko erabakiak hartzeko eskubidea errespetatua izango den ziklo politiko berria behar eta bultzatuko dugu. Aldaketa politikoa gauzatzeko aukera izan behar du Euskal Herria. Hori da, laben aguruz, gaur gaurkoz Euskal Eragile Politiko eta Sozialen indarrak bilduz, eraiki behar dugun estenatokia.